baserrietako teilatuetaraino egon zan edurre. Teilatuetaraino, Karo, baserrien teilatuetaraino. Eta larrabetutik ingurutik bakarrik ikusten ziren. Kurloiak, txindorrak, katumiserrak, parkea ez, esan dugu norduen parkerik, Umiak bestera batera horretan zebrien. Txaron, Futbol zelendik ez, hori esan dut. Ortuelik ez. Bai edanak ozan edurpian, Orduen, bakarrik ibilizien edurretatik gora, txoriak, kurloiak, txindorrak, okile, beria, zapelatzak, arraman bat, basajau, entzun dira, basajau eta basandere. Basajaun eta basandere, ibilizie, edurpean egon ziren animaliek topetan. Basajaun eta basandere direlako, basoko animalien jagolean, zaindariak dire. Da, basotik da bizena, sartuten zen bueno, basajaun da basandere izango ziren, hau zabaile baino altu hauak, Hau zabaile baino altu hauak. Da sartuten jakin hankiak edurtan, dalango baten, txindor bat etorriakon basandereni, belarire, esan zuen, basandere, etorri, eta zer deko zu bat? Leuze batan, arrizuriganen, edurretan, bai, akarbat. Eta negaz. Eta guk ez dakik nordan. Bai, akarbat. Eta joan zuen basajaun da basandere, txindorra natzuk. Arrizurigane, txispamendi, sarrikolatik joan da, gorantza, dauen menditxuetan. Ara egun ziren, edurretan, eta erdi. Eusen bat. Legaz. Da pregunte jotzen, zer pastainatu ba? Da esan zen, galdinaz, eta nondeko zuz gurasoak ba? Ba ez dakit. Eta nebarremak eta nondeko zuz ba? Ba ez dakit. Edurtziak harrapen hau, eta hori ez dakit, etzera zera buelteu. Basan jaun eta basandere behitutuin bat abesteari eta esan ziari. Igual honen eizingo da, patxitxi behar. Patxitxi non zuen dauen? Patxitxi dau, zein da garrantzuko mendirik handiena? Bizkargi. Hori da. Ba, dineurie, bizkargin, han inguruen bizkargipean, dauela patxitxi. Da patxitxik bizi dire, basajaun, basandere, tartalo, akermari, paskuala, matxin, jesusa, marizapa, txirlon, kukubel, handeko zue, txirrikiz, eta hanbotoko maria. Eta lanaz bizi die, non etzian, olentzero, Mari Domini eta Napo askoan etzian. Pentseizu esanango etzi itxingo dan, esanango baserri itxingo dan, horretanak bizi direla, danan batera. Eta horren joan zin, basajaun da basandere, patxitxire, eta esan zien, etorri dano! Urten zien dano kanpora, eta esan zien, bitu zerrekarri dugu duna. Hola, borobilen egozien dana, eta esan zen kukubiltxo. Zer da biba? Berzago den txirrik izan. Nik esango nioke, akarra. Akarra, batza? Edurretan? Bai hori zelan da. Da pregunte jotzon, txirrik izan pregunte jotzon. Zu, nondi zatoz ba, nondi kagartu zara ba? Ba, ni galdu inaz, edurretan egonaz, gurasoakaz eta nebarremakaz eta alago baten edurretan hasi der, da galdu inaz,
Da honistak etetzera zelan buelteu. Da orduen esan zegoen olentzero. Bueno, ontxe bertan, soazi edano, emuxu, buelta handi bet, larrabetzu guztitik, ia honen gurasoak eta nebarrera topetan dozu izan. Da orduen joan zientana, bakotxak alde batera. Bizkargitik larra urire bajatu lehi, batzuk bajatu ziren astrokatik, sarandoara, beste batzuk bajatu ziren ugaldetik, beste batzuk bajatu ziren sarrikolatik, emusen buelta osoa emuntzien larrabetzuri, elkartu ziren larrabetzuko plazan, desegin topeu, akarbaltzen ez gurasorik, ez nebarrebari, ez ino. Dorduen barriro bueltezien, patxitxi. Bakotxa, alde batetik. Batzuk sarrikolatik, beste batzuk elizaldetik, eta beste batzuk sarandoatik, astrokatik handik, ara gora. Eta olentzero esan ziren, zer, tope dozu ezeu zerrara? Ba ez, eta hon txingu. Da orduen esan zen kukubele, zu, ba gugaz bizite lotu biako zu, bakarrik ezara lotuko, eta besteak esan zegoen, ba bai, bale ba, izen bat ipini behar kotzu. Hemen da notek gugu izena? Akarbatz. Baltza eta akarra, esan dugu gutxo. Akarbatz eituko zu. Guztetan jatzu da? Bai, esan zen bestia. Da orduen handik aurrera, danak akarbatz gehitute egin ziren. Bai, esan maridomik, bueno, hemen bakotxak zer egin beteko gu, batzuk buruan dietirez, da joaten diez, eskolako egunean eta larratuko jaietan eta aldagamarietan eta emeterietan buruan diet joaten diez kale jiran, da erraldoiek bebai, nora? Gerrikera bai baten dire. Eta beste batzuk ba, beste zerekin batzuk dekiez, ba sajaunek eta basanderek basoko animalik jagoten deitu ez. Ba zu bezeu zerin beharko zu. Dorduen ez hauen txirrik izen. Anik badakit, baserritako animali jagon beharko deitu, da alan akarbaltzen, hartu zeuen harturia, larrabetzuko baserritako animaliek jagoteko. Dorduen joaten zan, baserri, animali guztiek ezetzuten, baserritan egoten diezen animaliek dire, beie, saldiek, bana, euntze, untxie, astoa, konejoa, oioa, txarrie, oiarra, ba horretanak. Txitoa, horretanak. Ardie. Ba, behi, lau biderrez esan duzu ya. Danak jagoten zitu esan. Eta karbatzek hartu zuen ardure hori, baserretako animaliek jagotia. Behi bakizu nok erakutsi ditien jagoten animaliek, baserretako emakumeak, baserretako andrak erakutsi nintzen. Bai, ez dutzen erakutsi bakarrik animalikaz berbaiten da, animalien hizkuntzan berbaiten eta eurek jagotzen. Erakutsi dutzen bebai, gehizotuten zinean animalie, bedarrakaz ukendu ekein eta animalie osatuten. Zuk jakin duzu hori? Beitu, oindala urte asko izan hori, bai, horrek emakumeak epizeurien jakindure guztie, urtiatan eta urtiatan, mendeatan, batak besteari konte bilotzen. Eta gaur egun badu larrabetzun, bat baino geunik bat esatuten do, bedarrakaz eta ukendu egiten dituzten. Eta samakumin eta zer enten du, bedarrakaz eineko ukendu egaz, badakien. Hau da, berbena ukendu. Hau bakizu ezetako lan? Zauri egiten bat duzue patio horretan, edo estarriko samakumine badeko zue, hau igurtzi eskero, egun betzuten joan ditu. Bai hau da, oindara urte asko gure amaman aititen erakutzeko. Eta hori joan da, belaunaldi, bata bestiari jakitu diari kontetan. Hori, akarbaltzeri, baserriko animaliek zelan jagon, erakutzi dutzien andraskoak jakin zeubien. Bai, egun beten zer pasatzen. Egun beten bajatu zan, gero mongotu, egun beten bajatu zan, akarbaltzen, patxitxizik, bai handik, astrokatik, zarandoara,
zarandoak gero bajatu zen atxikera, gero ugeldera, gero joan zen etxatxure, eta gero areatzara, eta konturetu zen, baserrietan Andraskoa falta ziren. Preguntetan duzien baserritako gizonari, preguntetan duzien baserriko gizonari, Joanes baie, non dau Mari ba? Ba ez dakit, bilen abil, Joanas lastatire, Joanas hortara, eta han ez dau, Mari falta da. Da joan zan Beni, eta Beni pregunte dutzonak arbatze, Beni baie, non dau antxike ba? Ba ez dakit, Joanas lastatire, Joanas hortara, eta han ez dau. Ba igual joan gozan Iturrire, uretan, Iturrire zelan joan gozan ba, pitxerra hemen daute, dauen edurtziagaz, nora joan gozan. Baserri joan zan, Larrabetzu guztitik, eta Andraskorik topeu ez. Andraskoak falta ziren Larrabetzu? Eta segaitik falta ziren Andraskoak mendire bat? Segaitik desagarru? Segaitik eskape ziren bat? Horregatik, danak batera eskape ziren? Nik entzune dekot igual bildur zirelako eskape zirela. Da bildur zeri bat? Akarbantzeri. Abai? Baina, eurek erakutzi jotzien akarbantzeri dakien guztie? Zuri akarbantzen bildurra moten zuen? Nori moten zuen bildurre akarbantzen? Zuri bildurra moten zuen? Itxaron, banan. Segaitik julene. Baina lehen emote jotzunean segaitik. Jo iten zuelako? Mine moten zuelako. Zuri segaitik moten zuen bildurre bat? Jo iten zuelako. Eta nire jasutza joten, ostan, joten da nire horretik atxetek horrekat. Zuen izek eusek emoten dut zuen bildurre? Inor? Ezebek ez dut emoten bildurre? Bana, Nire buruan dia. Zuri buruak emoten dut zuen bildurre? Zuri ezebek? Lehoiak emoten zuen bildurre? Zuri lehoiak? Baina entzun, Larrabetzun edo Morgan lehoirik bada bala? Morgan biziten da nire lehenguzua. Eta horrek bildurre emoten dut zuen? Eta nire biziten da Morgan. Iaz, seg eusek emoten dut zuen bildurre? Habe, entzun, Izaren esan dugu, bildurre emoten dut zola buruan die. Iluntasunek nori emoten dut zuen bildurre? Niri bat. Ezek ez dut zuen emoten bildurre? Niri joten uste buruan dirana. Bale. Ba, hori pentze bien dut Eta zuen. zukagin uste ziniri holan. Hola bine zuen, jo ez da. Hori pentze bien dut zuen, hemendik eta eguenera, deko zuen, geurra arrasti, bi erregun osoa, eta eguena goiz eta arrasti, pentsetako, are desagertu ziren Larratzuko baserrietako Andraskoa. Bai, eta tope bat. Andraskoari zek emoten ziren bildurra. Zegaitik joan etezien euren baserrietan. Danak batera. Zek emoten ziren bildurrearen bat. Janaria batzeko. Janari batuteko, danak batera egon zan edurtziagaz. Zeu zegaitik joan ziren are. Akarbantzen bere lagunezan. Eurek ikusi ziren txikitxuterik azten da eurek erakutzen ziren akarbatzen idakien guztiek amasajaun behar lagunesan. Bai, eta sorgina? Baina, sorgine zer da? Sorgine? Zer dire sorgine? Erratxareko. Ni pera biten dut erratza. Ezu ezara. Zelan dakizu? Nik erabiten dut erratza? Hola negaz egiteko. Ikusi notzu? Orduan ez dakizu? Nire katetxean pila bat erratz. Beitu, Julen ez sorgine da? Nire. Bai. Zube badeko zoz? Eta nire. Orden zeme sorgin zauzien ben ba. Dana zari sorgine. Eta bai entzun, sorgine zer direz ba? Sorgine? Zer direz? Ona txaparra luze du. Bai, zer direz? Animalien?
Argazki bizidune. Txarra segaitik. Bai, izan zorgin. Bihurria. Bai. Egiten dagoelan. Hola. Bai, Neuge zorginen azbitu. Zer, a ver, entzun. Izar, bihurria zuepe basari bihurriek, Ordua zuepe zorginen zari, Nik barita? Baina zorginek bariti erabiltzen deurien? Batzuk errat orkesta zuzendariek erabiltzen deurien baritia. Horret ditez bebai zorginek? Princesa. Entzun, a ber, esan. Zaharraketaz, gora bota behar direz. Lapiko batera edo lan. Eta gero? Naztetan deu. Nazte behar direz. Bai. Nazten deu bere barita. Bai. Erratzak? Bale. Eta nire urtetan edare magikoa. Goiara mi bat. Txikera dutena kalpatxo gunean edare magikoa. Bai, Bale. Zukurdine. Eta ukirotzen zabuzeak errentzena. Baitu. Bale, entzun. Nik hau esan da bat joan ingonaz. Etzi, arrastiko zazpiretan egon behar gara dano, hori baien, eta hor duen jakingo dugu, Tamborra. behinola joan ziren. Hori da. Hor duen jakingo dugu, jakingo dugu hor duen, etzi, arrastien, segaitik desagertu ziren horrek emakumezkoa. Bai, ezuek pregunta behar zuetzian bebai, zorginek benetan zer dire. Horrek emakume basarritarrak eta zorginek ez dakin eipa espadiren gauza bardine, Ez dire bardine. Ez dire bardine? Ez direz gauza bardine. Bueno, pregunta izuetzean, Bale, eguenean, arrastien zazpiretan, hori baien aurrean kalian, etorri behar gara, joan behar gara dano, arpie pinteute edo ez, kostantzean maskariagaz. Ni maskaraga. Vale. Ni maskaraga. Moarmoztu dana, mozorretu de. Badakizu nire aurpegia morizela. Bai. Eta entzu, argibet bebai eman dezue, Argibet, ze arrastiko zazpiretan jo izango da. Eta ez dakigu nora joan beharko dugu. Gure baduzun baltzez, ni baltzez nagoaz. Hola, ni ilunetan enau ikusiko. Argibet eman behar duzue, eta arrana. Arrana bakizu esan da? Kampaia da. Bai, nire tio jugatzeko. Eta Animalien ipilin deneke kanpaiatzeko bat handie, arrana edo behiegi. Jakiteko nondik doazen, bale? Entzun dozue? Etzian zer pregunte behar dozue? Aiterita amari edo, isekorita osabari edo, aititerita mamari edo. Zorginek zer dire, emakume baserritarrak segaitik desagertu ziren, baserritatik, bale? Pregunte hori, bale? Entzun? Eguenean, hori baien aurrean ikusi gure zaituet, Igual zuek enan zuen ni ezetuko, baina nik zuek bai. Ez dakizu zelan joan gona zen jantziteza? Arti ez dakizu zelan ukingoten? Ez? Hori. Argibet eta kanpaia edo arrana eruan, Arrana esaten jako, behi edipinten jako nori kanpaia nik. Vale. Eta irurte bat joa zan motxilaren ezken batek da otxen den lurre. Lehen ez esan dugu ba?
Txilaka. Bale? Txilaka. Konforme zauzie? Bai. Bale. Bai, beste gela bat ere, bale?